Bai, Aretxa, bigarren galdera, ez? Klima aldaketa, krisi ekonomikoa dagoen honetan, beti esaten dute gizartean eraldaketak, ez, aldaketak egoten direla, ez? Baina badirudi lehen sektoreko, markak, ez, adibidez, dauzkogun marka guztiak, ez, marka zertifikazioak, labelak, ekologikoak, kilometro zero, entzuten diren marka guztiak, ez direla aldatu, ez? Ez da momentu bat, denen marka guztien artean harmonizazio moduko bat sortzeko, eta gizarteari, ez da izango mezu bateratu bat, baina ez dakit, ez? Elkarlanean egindako mezu bat plazaratzen? Bueno, hor gauza asko dauden astuk. Alde batetik klima aldaketa ezin ukatu, guk sagastietan oso nabarmen ikusten dugu. Baita ere sagardoa inoiz baino gehiago erabili behar dugu hotzan makina, eta hor garbi dago, ukatu ezin dan gauza bada. Zuk diozuna, justo gertatzen ari da kontrakoa esango nukeni. Orain da gutxi egon naiz kongreso batean, ekologikoa inguruko kongreso batean, eta Espainiko Ministerioko Bruselaseko ordezkariak zion, berak eskatuta zegoela ekologikoa, ondo dijoala, baina nolabait azte hori pixka bat geratu indala. Eta berak ulertzezun izan daitekeela justo zigilu nahasketa horrengatik, adibidez. Eta zuzen esango dut, eta badakit zenbaiti esango dudana etzaiola gustatuko. Ez zuk aipatu dituzun zigilua baizik, eta zigilu berri batzuk ari dira sortzen, ez bertakoa bakarrik adierazi nahi dutenak baizik, eta adierazi nahi dutena sostenibilitate bat. Eman dezagun adibidez, inguru giroarik bienestar animal, eta olako zigiluak egia esateko ez dute zer aportatzen. Dia, merkaturako egindako zigiluak, merkaturatzeko, hobeto saltzeko, marketing zigilu batzu dira, barruan ez dakate zer, noski bienestar animal egon behar dola, noski, baina zigilu guzti horiek aitzeki batzu dira, nire iritziz, ekologikoari pausoa urratsa ez emateko. Orduan, tamalez, administrazioak babesten ditu, bultzatzen ditu, eta hori bezala beste batzuk egon daitezke eta sortzen dira. Gehien bat, zuk aipatu dituzun zigilu horiek baino, hauek niretzat zigilu berriak dira, hauek dira frenoa jartzen ari dianak, edo frenoa jartzeko sortzen ari dianak ekologikoa gehiago sustatu ez dedin. Eskerrik asko, Arantxa.